Ongi etorri txerrendularia.comera astelena da eta astelenero bezala elkarrizketa bat dugu eta gaurkoan pozik gaude ze urte honetako lehenengo World Tour mailako txerrendularia dugu. Ander Santesteban dugu gaurkoan Orieretako txerrendularia World Tour mailakoa ja duela urte batzuk eta aurten noski Bike Exchange J-ko taldean jarraitzen duela eta bere denboraldia zera ezagutzeko eta batez ere helburu dituen aurtengo denboraldian ezagutzeko elkarrizketa bat egin nahi genion eta hemen duzue eta ongi etorriani, beraz, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta badakigu pasaren astean berez Strade Bianche liatzekoa zinala, baina entrenatzen izan zainun eroriko batek lasterketa horretatik kanpo utzi zizula eta baita ere atxeden denbora bat eman dizula, atxedenerako behartu dizula eroriko horrek. Beraz, lehenengo gauza da, galdetu dizuguna noski nola zaude, eroriko horrek ondorio kezkagarriak utzi dizkizun edo laster egongo zaren bueltan? Bueno, ia esan pena askorekin. Gogorra izan da, ze azkenen oso sentsazio onak eduki ditut azkeneko asteetan, batez ere hori Belgikan ibili nintzen newsletten eta bueltatzerakoan esan oso ondo aurkitzen nintzen, Strade Biancherako prest eta ja Italin egola, ostegunean nire taldeakin entrenatzen, justo nire taldekidea ondoan zegoela erori egintzen eta erortzerakoan justo atzeko gurpila ikutu zian eta nire erori nintzen, orduan. Pena askorekin, baina uste garrantzitsuna da ondo nagola, esan nuen di lepoko minakin eta betikoa, baina ondo nago. Eroriko arte bi lasterketan egon zara, batetik Valentziako itzulian egon zinen, eta baita ere Arbideko klasikoak ezagutu zenituen Onloheb Newsblad lasterketan. Zer moduz joan dira bi lasterketa hauek eta orokorrean zer sentsazio hartu dituzu denboraldi hasiera honetatik? Valentzin egia esan oso ondo aurkitu nintzen, batez ere lehenengo etapa horretan, anemikek atakatu zunean, ikusi nuen gain nintzala ez, ekin egoteko azkenen 5 txirrindulari geunden bakarrik iesaldian, horrek uste erakusten duela daukaten maila denboraldi hasiera honetan. Gero newsletten nik banekin ezala niretako lasterketa, baina azkenen helburua zen erritmoa hartzea eta batez ere Strade Bianche eta aurrengo lasterketarako presto. Duela bi asteburu Onloheb Newsbladekin Arbide klasikoak ezagutu zenituen Belgika, Holanda aldean eta Frantzian ere hain klasikoak diren lasterketa hauek. Zer moduz esperientzia hori, imaginatzen zuretzat ezala izango lasterketa bat, baina zer moduz juntzitzaizun lasterketa honetan? Gogorra. Ni bezalako txirrindulari batentzako gogorra. Azkenen, ni lehenengo aldia zen lasterketa horretan. Eta ia esan pila disfrutatu nun, ze azkenen normalean beti lasterketa berdinak egiten ditut urte askotan, eta ia esan zerbait berria sartzea azkenen polita da. Baina niretzako oso gogorra izan zen azkenen igora faltatzen zaizkidan. Orain, behin erorikotik errekuperatuta zein helburu eta ze egutegi izango duzun udaberrian zehar? Hurrengo asteburuan, hurrengo igandean, Txitilion egongo naiz, eta Trofeo Alfredo Bindan, gero Flandesen, eta beti bezala Ardenak, Amstel, Fletxa eta Liejan. Eta udaberria bukatzeko Euskal Herriko itzulia ospatuko da, berriro ere Euskal Herriko itzulia martxan izango dugula. Imaginatzet hori izango dela zure helburu nagusia gutxienez udaberria bukatzeko edo inkluso urte osorako. Egia esan, itzulia eta Euskal Herriko lasterketa guztiak, Durango, Nafarroko bi klasikak ere azkenen beti jartzen ditut helburu bezala, ze aukera gutxi ditugu etxeen ibiltzeko, familia eta lagunen artean aurren korritzeko, eta egia esan asko gustatzen zait, eta beti jartzen ditut helburu bezala zen niretzako espeziala da. Duela ja urte asko itzulia eta Durangoko lasterketak ezagutu zenituela, gaztea zinen, seguro gazte garaio horietan urduritasunarekin eta ze lasterketa berezia zinen. Zuretzat orain seguro oso modu diferentean aurre egiten diezula lasterketa hauei, esperientziarekin, lasaitasunarekin, badakizulako zer topatuko dezun, ez?
Bueno, lasaitasunarekin ez, azkenen esan ezun bezala, nila 31 urte ditut, ustete 18 urterekin egin nola lehenengo aldiz Durango lasterketa adibidez, eta bai beti berezia da, etxean korritzea, baino bueno, lasaitasunarekin eta iasan normalean pila bat disfrutatzen dut. 31 urteko txarrendularia zea, beraz, esperientzia mordua duzu, lasterketa askota eta mundu osoan zehar ibili zehalako, Ardenetara begira, esperientziak ondo egingo dizu, ez? Ardenak esan asko gustatzen zaizkit, batez ere fletxa eta lieja azkenen normalean ondo mondatzen naiz. Ikusi behar da ere, mandazplat nire taldekida nola dagoen eta zein dan nire taldeko helburua, baino esan asko gustatuko litzaiake lasterketa polit bat egitea. Ikusi beharko dela nire gorputzak nola rekuperatzen du erorketangatik, baino uste ondo iritsiko naizela, azkenen oraindik denbora falta da, hilabete bat baino gehiago falta da oraindik adibidez fletxa eta lijarako, orduan denbora daukat rekuperatzeko. Eta esan uste presti iritsiko naizela eta asko gustatuko litzaiake lasterketa horietan ondo iritzea. Eta esperientzia puntu horrek lagundu behar dizu garaipena bilatzeko, ez bakarrik etxeko lasterketan, Euskal Herriko itzule, baita ere Ardenetan eta egutegi osoan zehar. Uste askotan esan baino uste hori izan daitekela aurtengo helburutako bat. Azkeneko urteetan ikusi beti gertukola, ez? 3., 4., 6., Valentzin 7., baino beti falta zait puntu hori lasterketa bat irabazteko eta zergatik ez urten azkenen uste ere daukagun talde indartsuak asko lagundu daiteke. Eta egia da emakumezkoen eta gizonezkoen txarrendularitza ezin direla askotan alderatu, baina zu bai zehala gizonezko euskal txarrendulari baten prototipoan sartzen zehala, ze igotzaile peto-petoa zea oso ona, baina gero garaipenak lortzea asko kostatzen zaizu, oraindik ere profesionaletan ez baitzea, estreinatu. Dena dela, seguro zuri edo egokien datorkizun lasterketak itzuliak dira, gorak hasten diren momentutan noski, horregatik bigarren partean, denboraldiko bigarren partean, hobeto joango zera, batetik Euskal Herriko itzulian, gero Britania handiko turra eta noski Giroa, turra eta Espainiako bueltan. Ikusi beharko da, zebainik esan ezun bezala asko falta da. Itzulia sobrazki izango dela nire aurtengo helburutako bat, edo helburua. Azkenen etxeko lasterketa da eta niretzako nizuten bezala oso berezia da. Eta gero, bigarren parte horretan, Giro eta turran egongo nahi, segurazki, ez ezer gertatzen. Eta hori ikusi beharko da, zein da taldearen helburua, batez ere nire taldekidea Amanda Sprat nola rekuperatzen duen, ze lesio batetik dator. Eta ikusi beharko dan zein dan bere maila eta zein dan taldearen helburua. Beraz, denboraldiaren bigarren zati horrei begira, nola ikusten dituzu lasterketa horiek Giroko ibilbidea pasaren astean aurkeztu zen, turrena badakigu jadanik, beraz, imaginatzet horrei begira ere egongo zarela. Uste bilak nahiko politak, zazenen denetik dago. Giroa ere aurkeztu zuten, eta ikusiet lehenengo etapa dela prologo bat, 4,6 kilometrotakoa. Gero beste 3 ez banago kerlau etapa nahiko lauak. Eta gero ere ikusiet beste etaparen batzutan portua daudela, beste etapa bat ere portu batean bukatzen da, orduan pixkatenetik dago eta uste turran ere hausantzekoa dela, pixkatenetik dago, esprinterrentzako, gero niretzako adibidez ere, ni bezalako beste txirrendulari bat zentzako ere, eta uste denetik dagoela eta egia esan oso ibilbide politak. Turra ere, esan izuten bezala oso politxa eta uste izango dela berezia bertan ere urteeran egotea. Azkeneko urteetan beti eskatu egin dugu tur bat egitea eta uste hori izango dela ia nesken guztien helburua. Zuk urte desente dara mazkizu tropel honetan edo elite tropelean eta seguruna eta gian hor zinean gogoratuko dezula duela 13 urte
Euskal Herrian ospatu zala emakumezkoen turraren azkeneko etapa. Ze turra lehenago existitzen zen, baina 2019 urtean bukatu egin zen. Irun eta Angelu arteko etapa hura izan zen turraren azkeneko etapa emakumezkoentzat. 10 urte pasa dira, bueltatu da turra, eta badirudi izen handiarekin eta son handiarekin, asok babestuta, emakumezkoen txornuaretzarentzat pausua oso handia esan behar du turra berreskuratzea, ze lehenik ere bazegoen, baina oso garrantzitsua izango da berriro ere turraren parte izatea emakumezkoak 8 eguneko lasterketa batekin. Bai, eta gero ere, guztete garrantzitsua edo politia izan zen, nola aurkezpena, bai mutiena eta neskena batera egin zuten. Denbora berdina egin zuten bai mutien turra eta nesken turrari buruz. Ustete horrek erakusten duela eman dugun pausua aurrera. Eta zuk ondo diozun bezala, pausoak pixkanaka ematea ondo dago, baina denboraldi hasieran beti danok datuei, estatistikei begira gaude, eta guri beti gauz estatistika bat harritzen gaitu. Euskal Herrian 53 txirrindulari profesional daudela, 50 mutil eta 3 neska. Hor bai, arrakalada handia sumatzen dugula oraindik ere. Bai, alde handia, baina uste pixkanaka hori ere murriztu egingo dela. Segurazki ere ez da ona egun batetik bestera aldaketa asko egitea, uste pauso jun behar dela. Ikusi egu azkeneko urteetan bat aldea berri asko sortu direla. Ikusi dugu esan izuten bezala adibidez turran aurkezpena batera egin zutela, hori ere pauso bat aurrera egin dugu, eta lasterketa berri asko ere eduki ditu guretzako. Orduan, uste pixkanaka jun behar dela, pauso, eta segurazki lortuko dugula. Baina pausoak ematen dira, eta badirudi orain kadete junior mailako txirrindulariek izan dezaketela ametsa profesional izateko eta profesionaletan aritzeko emakumeek ere edo neskek ere amets hori izan dezaketela. Bai, eta nik askotan esaten dutena da, azkenen ikusten dezula, daukazula puntu bat amesteko edo horre helmuga bat iristeko. Eta esan, adibidez, nik gogoratzen nahi txikiago nintzanean, ez nun ikusten profesional talde bat, edo ez nun ikusten aukera hori zegoenik. Eta orduan gaur horrekin amestu dezakezu, puntu horretara lortzeko, puntu horretara iristeko ere burrukatu dezakezu, eta uste hori dela garrantzitsuna. Eta erreferenteak behar direnez, seguro zu izango zarela, hainbat euskal gazten erreferentea edo ametsa zu bezalako txirrindulari izatea, seguro neska eta mutil askok amestuko dutela Ane Santesteban izatearekin. Hori esan igual gehiagi da, baina egia zan, politia izango litzateke niretzako horrekin amestea, egia zan. Nik esan dezaket, duela urte batzuk ez zinun imaginatu ere momentu honetan horrelako talde batean egongo nintzanik, edo eta profesionala izango nintzanik. Nik lizentzia banun, baina ez nitun profesional soldatak edo gauz asko. Eskerrik asko, Ane Santesteban gurekin egoteagatik, sorterik onena, suspertu lehen bailean, ze artenetan topera nahi zaitu eta ez ere Euskal Herriko itzulian aurren ikusi nahi zaitugu eta ea behingoz garaipena lortzea dagoen. Eskerrik asko, Ane, eta aurrengo arte.